gaurko lantegian portaera eta teknika bereziak ezagutzea eskatzen duen argazkilaritzaz mintzatuko gara. Adibideak ikustea baino eskola hobeagorik ez dagoenez, ikus ditzagun batzuk. Lore eta landaren argazkiak dira egiteko errazenak, ezin baitute ies egin. Era honetako argazkien giltzarriak hauexek dira obturadorearen lastertasun erosoa eta diafragma egokia doi-doi zehazteko abagunea. Makrodun berreun milimetroko objektiboak landare eta kimu txikienak ere hartzen lagunduko digu. Kasu honetan, argazkilariak arrakasta izan nahi badu bederen, bi ezaugarri izan behar ditu. Batetik, pazientzia eta etengabeko arreta eduki beharko ditu. Eta bestetik, argazki kameraren aginteak bizkor erabiltzeko ohitura eta trebetasuna. Makrodun berreun milimetroko objektiboak intsektu eta narraspi txikienak ere hartzen lagunduko digu. urpeko argazkiak atera nahi baditugu, argazki kamera berezia beharko dugu. Argazki kamerarekin batera datozen iradokizunak arreta zirakurtzea komeni da. Alere, jakin ezazue, argazki kamera hauen erabilera oso erraza dela. Narrasti eta intsektuen argazkien kasuan esandako ezaugarriak, alegia, pazientzia eta aginteak bizkor erabiltzeko ohitura eta trebetasuna izan beharko ditugu kasu honetan ere. Irureun milimetroko objektiboa eta tripodea beharko ditugu. Argazki batzuk gure zenaren sormen subjektiboa adieraziko dute. Beste batzuk izadiko elementuren bat bere bizilekoan agertuko dute. Beste batzuk beste zerbait. Izadiko argazkietan ere ederki asko ikus daiteke. Argazkilaritza emozioak adierazteko, esteko edota kontzientziak astintzeko erabil daitekeela erabilezazue bada, ez galdu esku eskura daukazuen aukera hau. Urren guarte.